www.radiococha.info Jaien atxa, oianeko dantza, hori da urtengo leloa eta zergatik e, ama, esatu dute ez, Amazonas dela munduko birika. Orduan nahi dugu gure birika propioa e, San Fermietan izatea herri San Ferminak. E, Hor ikusten dugu badirela pertsona batzuk e, botere eta diru goze irunia, iri merkantzia bilakatu nahi dutenak e, e, urteko egun guztietan, baina baita San Fermietan ere eta horren aurrean guk nahi duguna da alternatiba bat eskaini San Fermietan eta individualismoan eta kapitalismoan oinarritutako harreman sozialak sustatu ordez ba, kolektibotasunean, intereskomunetan interes eta elkartasunean oinarriute dutako harriman sozialak e, sustatzea. E, horren bidean, e, sustatu nahi ditugun baloreak erri izan farminitan, dira jaia herrikoiak, ekologistak, parte hartzaileak, kulturalak, feministak, anitzak, antikapitalistak eta euskalduna. Egitarauari dagokionez lehen urten bezala O plazan eta Errekoleta plazan izango da eta bertan ba, eskaintza <coughs> anitza eta zabala izango da e adinguzietako jenderi eskainita ba e, izango dia e, bueno, eskainiko txu e, mago ikuskizunak, e, tailerrak adin txikitako jenderi, azoka ekologikoa, eta bueno, e, talde lokalak zein nazioartekok. Gero, e, aipatu nahi du baita ere lengorten hasi gina errikadakin eta bueno, aurten segida eman nahi diegu, abe errindar pixkoa tartzen duten, eta e, hor izango da, sei mar pertsonen arteko taldek, e, mistok izango dira, eta bueno, jenderi ere animatu nahi dugu apuntatzea. Eta e, aurtengo erronka edo bueno, baitaria postua handia da e, esto, je, e, jantoki ekologikoa, eta Eta bertan ba, e, produktu lokalak eta ekologikok izango dira eta aurten bai izango diala eskainiko txu 6 azpizortzi eta amalauen amaiketako gero menua izango da eta gauetan pitzak. Aurten San Ferminari asiera mateko erritxupinazoa altxasuko herriak botako do, hemen errekoletak plazan eguerdiko ordu biterdietan, eta momentu gogorroita balkartasuna dirazin nahi dugu berari ere. Eta azkenik esatea Herri San Fermiak auzolini gabe ez direla, ez dira posible eta ordun berrogei txanda irekitzen ditugu. Eh webunean hor, webunean daude jarrita. Eh bere jarri nahi duenak apuntatu eta esku bat botatzeko. <tutu>